Ez da gaurko jardunaldi onena izan gure kirolarientzat. Joan Crespok ere gaur finalerdikoan ezin finalerako txartel hori lortu. Nahi bai, Joan, baina ezin, ez? Ez dakit ze ondorio atera daitekeen gaurko lan horretaz. Ba, egia esan da, niretzako kompetiona izan da. Egia da, ezin izan dela finalera iritsi, baina hala ere pausoka gehil, aurten gauza berriak bilatzen egon duera, eta gauzak ateratzen ari dira. Gutxinaka, haber, urren urtean ja pulitze ditugu gauzak, eta irabazteko gau den. Zure taldekidekin hitz egiten genuen, datorren denboraldiak badituela osagai on batzuk, ez motivazio handia suposatzen dutenak, Europako txapelketa pon, mundukoa zeun, zuen dagoeneko etxea den horretan. Bueno, horrek motivazio gigarri bat emango du, ez da? Ba, bai, a ber, erronka politak dira azkenean laseun eta pon izatea bi kompeti garrantzitsuenak. Asi que hartuko dugu egin urrengo temporada. Venga, sorte ondo eskerrik asko. Zuei. Thank you.